Bueno, bideo honetan azalduko dugu zelan kalkulatu tarte bereizgarriak edozein motako banaketa normalerako. Eta horretarako adibide bat jarri du. 18 bataz bestekoa duen banaketa normal batean aurkitu 185 eta 189,8rako tarte bereizgarriak. Bueno, orduan lehenengoarekin goaz. 185ko probabilitatea uzten duen tarte bereizgarria kalkulatzera goaz. Beraz, hemen, grafikoan idatziko bataz bestekoa 18, bai, banaketa. Eta tarte bereizgarria gutxi gara bera hor eta 3,5 hemetik egongo litzateke. Tarte bereizgarri honen erdian 0,85ko probabilitatea utziko genuke. Gogoratu honeri deitzen geniola batken alfa. Orduan, alfa, kanpoan geratzen diren azalerak izango lirateke 0,05. Beraz, horietako bakoitza, eskumakoa, hain zuzen ere, izango litzateke alfa zati bi. Orduan, 0,025. Orduan, aurkitu behar dudan lehenengo gauza da x alfa erdi. Zelan aurkituko dut x alfa erdi? Begira. Nik bilatzen badut normal tipifikatuan 0,85ko tarte bereizgarria, 0,85ko tarte bereizgarria, hemen zeta alfa erdi hori izan behar du, bai ala bai, x alfa erdi honen baliokidea. Zergaitik? Ze tarte bereizgarri honetan, 0,85 uzten duen, tartean uzten duen tarte bereizgarri honetan, eskumako probabilitate hau, alfa erdi hau ere bai, izango da 0,025. Alde bietan, alde batean eta bestean, probabilitate berdina uzten ari bagara, balio hauek baliokideak izan behar dira. Eta balio hauek baliokideak izan badira, tipifikazioaren formula aplikatu daikegu. Gogoratzen duzue tipifikazioaren formula? Zeta berdin x ken bataz bestekoa zati desbiazioa. Hau jadanik ezagutzen dugun formula bata, beraz ez dugu berriro ere ikasi behar. Orduan, nik hemen jarri daiket zeta alfa erdi berdin x alfa erdi ken mu zati desbiazioa. Hemen mu ezagutzen dugu, 18. Desbiazioa ere bai, 4. Eta zeta alfa erdi 0,85ko probabilitaterako kalkulatuta genuen aurreko bideoan. Gogoratzen duzu, 1,86 ematen eban. Beraz, badekot kalkulatuta 1,86 berdin. X alfa erdi, hau da, ez ezaguna, ken 18 zati 4. Beraz, x alfa erdi izango da 1,86 bider 4 gehi 18. Eta honek ematen du 25,84. Badugu tarte bereizgarriaren goiko muturra, 25,84. Hemen idatzeko dut. 25,84. Orain aurkitu behar dugu tartearen beko muturra. Zelan aurkituko dut tartearen beko muturra? Nik badakita 18tik 25,84 dagoen distantzia dela 7,84, egiten duzue kalkulagailuarekin kenketa, egiten duzue 25,84 ken 18, eta emango dutzue 7,84. 18 honetatik ona dagoen distantzia ere izan behar du 7,84. Orduan, zer da egingo dodana puntu hau kalkulatzeko? 18 ken 7,84. Eta honek ematen du 10,16. Beraz, tartearen beko muturra izango da 10,16. Bukatzeko eta ulertu dugula adierazteko, idatziko dugu. 10,16 eta 25, momentu bat, atzinduko dut berriro. Aldagaia 10,16 eta 25,84 artean egoteko probabilitatea izango da 0,85koa. Nik hau ebatzi dut logikaren bidez, baina badakizue liburuan dekozuela formula bat eta formula hori buruz ikasi eta zuzenean aplikatu nahi badozue, fenomeno bai. Bagoaz, bigarren adibidearekin. Kasu honetan, tartearen barruan utzi behar dugun probabilitatea da 0,998. Orduan, hemen, 0,998. Hau izango litzateke batken alfa. Alfa, beraz, izan behar du 0,002.
Beraz, zatitxo hau, alfa zati bi izango da 0,00 bat. Bueno, kalkulatu behar dugu x alfa erdi. Baina horretarako lehenengo eta behin kalkulatu behar dugu z alfa erdi. Probabilitate berdinerako, noski. Bai? Hau da, kalkulatu behar dugu eskuman 0,00 bat probabilitatea uzten duen balioa, z alfa erdi. Zer dakigu balio honeri buruz? Bueno, balio honeri buruz dakiguna da minus infinitotik balio honetara arte dagoen probabilitatea izan behar duela batken 0,00 bat, beraz 0,9. Orduan, z txikiago edo berdin z alfa erdi izango da 0,9. Zer da egin behar dugun orain, taulan begiratu behar dugu, bilatu behar dugu probabilitate hau, eta ikusi ze baliori dagokion. Bueno, taulara goaz, eta ikusten dugu 0,9 agertzen dela hemen. Bi lekuetan agertzen da, zen balio berdina. Nik honelako kasuetan egiten dudana da beti lehenengo hartu. Bai? Orduan, balio hartzen badugu, ze balio dagokion eri? Bueno, 3,08. Beraz, 3,08. Z alfa erdi da 3,08. Zelan aurkituko dugu x alfa erdi? Tipifikazioaren formularen laguntzaz. Z alfa erdi berdin x alfa erdi ken bataz bestekoa zati desbiazioa. Beraz, 3,08 berdin x alfa erdi ken bataz bestekoa 18 zati lau. Bueno, hemendik ebatziko dugu x alfa erdi dala, momentu bat, 30,32. Beraz, badugu tartearen bigarren muturra. 30,32. Bueno, orduan, zelan aurkituko dugu beko muturra? Ia nik badakit bataz bestekotik ona dagoen distantzia dala, utzi momentu bat konprobatzen, 12,32. Hori da. Bai? 18tik, horatu hau 18 dela. 18ko 30,32ra, 12,32 doa. Beraz, 18tik beko muturrera ere bai, 12,32 joan behar da. Orduan, 18 ken 12,32, honek ematen du 5,68. Beraz, baditugu ja, bi muturrak. Tartea definituta, minus 5,68, 30,32. Eta ariketa bukatzeko, adieraziko dugu ulertzen ari garela egiten ari garena. Aldagaia x 5,68 eta 30,32ren artean egoteko probabilitatea izango da 0,998. Listo, Bueno, espero dut ulertu izana. Bestela, badakizue galdetu, e-mailen baten bidez galdetu gure dozuena, ikusten badozue non baiten erratu egina zela, bai adierazi mesedez, eta, bueno, venga, hurrengora arte.